Behin baino gehiagotan hitz egin dugu atal honetan aurkezpen komentatuei buruz. Hau da, aurkezpena edo gure diapositibak ikusten ditugun bitartean gure ahotsa eta gure aurpegia azaltzen da. Aplikazio eta modu asko daude hori egiteko. Guk gaur MoveNote delakoa ikusiko dugu eta gure Google Drive kontuarekin lotuko ditugu aurkezpen komentatu hauek modu oso errazean. Hasteko gure korreotik Google Drivera sartuko gara. Crear edo sorturi ematen badiogu, ikusiko dugun nola ohiko dokumentuak edo aurkezpenak edo kalkulo horriak egiteaz gain, badagoen beste aukera bat aplikazioak konektatzeko. Konektatzea aukeratzen balin badugu, azalduko zaizkigun Google Drive-en konekta edo gure Google Drive-era lot ditzakegun aplikazio mordo bat. Guk gaur, bideoarekin zerikusia duten aplikazioak topatuko ditugu. Ikus dezakezuen bezala, aukera mordo bat ditugu. Adibidez, bideoak editatzeko eta sortzeko, notak sortzeko, bideoak konbertitzeko edo formatu aldatzeko, baina guk gaur, MoveNote delakoa, MoveNote hezkuntzarako konektatuko dugu. Jarraian, gure aurkezpena sortuko dugu edo igoko dugu. Badakizue, sortzeko, Google aurkezpena edo presentation bat egin dezakegula. Igotzeko, hemendik igo dezakegu artxiboren bat ordenagailuan aldez aurretik sortua duguna. Jarraian, MoveNote-era joango gara eta lehenengo aldian, eskatuko digu onartzea, Google Drive-arekin, Google kontuarekin lotzea, eta lehenengo aldia denez egingo dugu sortu kontua. Hau behin bakarrik egin beharko dugu. Emango diogu kontua sortzeari, gure datuak onartuko ditugu baldintzak, eta barruan, bi pausoie jarraituta, barruan gaude. Eskatuko dugu kamera onartzea eta jarraian erantziko ditugu diapositibak. Egin dezakegu Google Drive-etik edo gure ordenagailutik. Bat hautatuko dugu. Eta ikusten duzuen bezala, igotzen denean hementxe pasatzeko hemen daukagu. Pasatzeko diapositibak. Eta bitartean guk rekordi ematen bali madiogu, egin dezakeguna da, hitz egiten dugun bitartean, grabatzen arituko agora. Horrela lehenengo diapositiba hitz egin dezakegu, pasatu eta hitz egiten jarrai dezakegu. Besterik gabe, amaieran, pauseri emango diogu. Gorde eta aurreikusi egin dezakegu, edo berriz hasi ez bagaude konforme emaitzarekin. Guk gorderi emango diogu. Behin gordeta, aukera hauek guztiak izango ditugu sare sozialetan partekatu, edo esteka ere badaukagu esteka moduan edo link moduan ipintzeko gure ikastaroetan, korreoz ere bidal dezakegu aurkezpen komentatua, baina guk txertatu egingo dugu gure Moodle-eko ikastaro batean. Honi emango diogu, eta hementxe azalduko zaizkigu aukera ezberdinak, nahi balin badugu fondoa alda dezakegu, edo beste izen bat eman aurkezpenari, editatu, guk oraingo honetan, embed this MoveNote horri emango diogu, HTML kodea hartzeko. Kopiatuko dugu, gure Moodle-eko ikastarora joango gara, eta horri bat sortuko dugu aurkezpenerako. Horria gehitu, gure aurkezpena, eta beti bezala HTML botoiari emango diogu, kopiatuko dugu HTML kode hori, eguneratu, gorde eta erakutsi, eta hementxe izango dugu eskura gure aurkezpena. Ez dago esan beharrik guztiz erabilgarria izan daitekeela aurkezpen bat komentatzea eta plataformara igotzea edozein modalitatetan klase ematen ari garela. Aurrez aurrean eta blendit modalitatetan adibidez, klasera etorri aurretik gure azalpenak entzun eta ikusteko nahi duten guztietan, horrela eskolak bestelako jarduerak egiteko aprobetsa ditzakegu. Eta online modalitatean begibistakoa da, oso ondo etorriko zaizkigula horrelako aurkezpen komentatuak ia edo zertarako. Hauxe izan da guztia, espero dugu baliagarria izatea. Hurrengora arte!